Jose Joakin Iza eta Maria Peñagarikanoren hirugarren semea itsasoko Goiko etxe baserrian jaio zen Jose Iza Peñagarikano 1907ko abuztuaren 19. Baserriari lotuta eman zuen bizi guztia, baserriari, baserriko lanari eta egurrari. Jose Arotza bezala ezagutu baitzuten herrian eta inguruetan. Haren lanak Ezkio itsasoko baserri eta etxe askotan aurkitu daitezke oraindik ere. Lerak, gurdiak, baserriko tresnak eta baita kutxak, argizaiolak, bastoiak edota dekorazioko gauzak ere. Horietako lan batzuk batuta, Jose Iza Peñagarikano Arotzaren lana aitortzen duen erakusketa egin du itsasoko Jartu Kultur Elkarteak. Errekonozitu gabeko artista baten lanak erakusgai, duela 50 urteko lan moldeen eta bizimoduaren berri asko esaten dizkiguten artelanak. Sortu zitzaigun idea itsasoko festak antolatzen ari ginela. Geu itsasokoak izanik hango batzordea hasten da lanean, haian 3 hilabete lehenago, San Bartolome baino. Eta urtero argazkizarren erakusketa jartzen dugula, pentsatu genuen, herrian bagenituela pertsonai batzuk ere aztertzea mereziko luketenak eta haien lana jaso eta bere iloba olatz geure batzordean zelarik proposatu edo galdetu nion ea etxean bazituzten Jose Arotzaren geukala esaten diogu Jose Arotza. Jose Arotzaren lanik edo tresnarik eta baietz eta bertara joan hainbeste ez dakit elementu ikusi, pieza asko eta esan genuen badaukagu. Gerra horretik eta gaztetan bere anaia zaharrenarekin ibili zen Aizkorriko basoetan ikatza egiten txondorrak eta geroztik aroz lanetan eta suposatzen dut egurra ezagutzen zuelako. Esaten baterako jasota daukagu bere biografian esaten zuela Aizkorriko pagoa biguinagoa zela hemen Kizkitzakoa baino. Eta gero zenbat egur klase erabiltzen zituen eta ez dakigu, ez omentzun aurretik etxean beste arotzik, aurreko belaunaldietan, baina langile fin aparta horietakoa. Oso. Nik dauzkadan horitzapenak oso txikitakoa dira, eskolara joaten nintzenekoa eta bere goikotxeko mandiotik pasatzen nintzenekoa eta egunean 4 aldiz ikusten nuen bera eta agurtu eta kontu batzuk esan. Eta gero, geure etxera, beste etxetara bezalaxe, sarri askotan lanera joaten zelako, hau konpontzera, edo beste egitera, edo borda altxatzera, edo gure aitak eta oso auzokoa ginen ere, eta oso, nola esan, kutxuna genula, ezta? Eta gero, jakin dudanez, ez itsasoan bakarrik, ez dakit Beasaingo hainbat etxetan, edo Laberrikoetan, eta Ordiziako ferira joaten zen asteazkenero eta zenbat enkarguetan lan egin zuen hemen ingurutan jende askok du gogoan eta ezagutu du bai. Ordiziako feriara joaten zen Jose Arotza asteazkenero, lan berriak saldu eta enkargu berriak jasotzera. Itsasotik Ordiziarainoko bidea bizikletaz egiten zuen. Bizikleta honek badauka bere izena eta bere historia, izan ere bizikleta horrekin berarekin juten zen asteazkenero Ordiziko perira. Horregatik dauzka atzeko eta aurreko bandejatxo horiek xelebrea da, baino da bere tresnak eraman eta bueltan ekartzeko. Azkenean, asteazken batean eskariak egiten zizkioten, bere konponketarako eskariak eramaten zituen etxera, astean zehar konpondu eta horrengo asteazkenean konponduta bueltatzen eramaten zituen berrez ere perira. Gaur egun jaio izan balitz artista kontsideratuko genuke Jose Iza, haren lanek badute estetikatik, funtzionalismotik eta artelanetik. Baserritar artista litzateke. Gizon honek du originaltasun bat, niri iruditzen zaidana, eta da alde batetik bere lan praktikoa eta erabat instrumentala eta baserri guztietan behar ziren tresnak eta horiek konpontzea eta egitea. Baina estetikari ere uzten ziola bere tokia.
Eta gainera, geure etxetan ere, badirudi ez da estetika askoz ere edo artea edo artelana modernoagoa dela baino. Baina ez, orain dela 50 urte edo 40 urte, ez dakit iruipena daukagu bakarrik lan egiten zutela. Bueno, ez dakit edo nire iruipena da, ez kasa hondirik ere egin. Eta orduan, ez dakit, hol eder bat eduki eta Jose Arotzari eramango diogu ea zer sortzen duen honekin, ezta? Eta nola tailatzen zituen eta gainera, guk ezagutzen dugunok, edozein etxetara joan eta ezagutzen dugu berea den ala ez, alako kutxa edo badituelako bere elementu dekoratibo jakin batzuk. Bere tresnak hemen ikusgai ditugunak, alde batetik bere maila eta bere bankua oso erabiliak izan zituenak urtetan zehar eta ikusten da. Eta maila hortan egin zituen bere tresna pila bat, alde batetik artea esan dezakeguna bere kutsua badauka, izan ere tailak asko gustatzen zitzaizkion eta jarroi modukoak, kutsa txikiak, handixiagoak ere egiten zituen eta hauek herri guztian zehar, baserri guztietan esango nuke bakarren bat badagola eta horiek kutxoi eta zain nola ez tresnak. Berak egiten zituen eta erabiltzen zituen baita ere tresnak, aizkorak irtenak, eskuarak irtenak horrelakoak eta guk hemen bildu ditugun xelebre pare bat. Adibidez, pieza bakarreko eskuarea, hori bai dela xelebrea. Jose Arotzaren lanak Ezkio itsaso eta inguruetako baserri, etxe eta ganbaratan aurki daitezke gaur egun ere. Igartu Beitikoaz aparte, bada haren lanak publikoki erakusten diren toki bat ere. Kizkitzako ermitan gaude, Goierri, Urola Garaia eta Urola Kosta eskualdeek bat egiten duten tokian. Toki estrategikoa eta ederra, eta baita berezia, Jose Iza Peñagarikanoren lana dago eta ikusgai, toki honetan. Zabaitik zintzilikatuta dagoen egurrezko aingura. Elorriz egindako Kalbarioaren 14 pausuak. Guztia 1962an Baseliza Erre eta eraberritu zenean ipinitakoa. Gogoratu beraz, duela 50 urteko arotz baten lana eta bizimodua ezagutzeko aukera ederra duzuela Igartu Beiti museoan. Gonbidatzen zaitugu hau ikusi baita ere, ekainaren 6 arte egongo da erakusketa hau ikusgai, eta ekainaren 6an bertan ere baserri eguna ospatuko dugu animaliak, tailerrak eta bisita gidatu teatralizazioekin. Beraz, gonbidatuak zaudete zeuek ere, ekainaren 6 arte etorri eta handik aurrera ere etor zaitezen baita ere.